Euskal Herrian hoietako pieza txiki bat gara, gure hizkuntza, gure kulturarekin. Sentitu, pentsatu, ekin! Denok elkarrekin! Herria gara, nazioa gara, euskara gara, eta erabakiko dugu gure esku dago! Gure esku dago! Ai, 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 Demokraziarentzat arriskutsua da olatu erreakzionarioa eta inor ez dago salbu. Munduan nagusitzen ari den polarizazioa ikusirik, Maria Txibiten Nafarroako gobernuko lehendakariak politikaren balioa nabarmendu du politika orokorreko eztabaidan eta dei egin die armaietako parlamentarie guztiei erantzukizunez jokatzeko eta mezu demagogikoen gainetik herritarren zerbitzari izatearen garrantzia babesteko, antipolitikaren saretan ez erortzeko politika baliagarriaren antidotoa, horixe defendatu du. Euskalgintzaren Kontseiluak eta Euskal Konfederazioak agerraldia egin dute Baionan eta lege eta diru baliabideak eskatu dituzte larrialdi linguistikoari buru egiteko. Sebastien Kastet Konfederazioko kideak adierazi duenez egoera iraultzeko ez da beranduegi baldin eta borondate politikoa bada baliabideak ezarri eta gaur egungo traba batzuk kentzeko. Bai, egoera blokatu gara eta gure gaurko prentsorekoaren gaia zen larrialdi linguistikoa eta erren nuke grabena dena da EP osatzen duten instituzio partaideak horretaz konzien direla, badakite euskarak baliabide gehiago berditura eta besteak beste diru baliabide gehiago, baina gero haien artean mintzatzerakoan beraz bakoitzak bere diru partida emendatzeko EP-ren horri kontuari, hor ez dute ados jartzea lortzen. Naz hori, guretzat bizik ezki herria da. Alde batetik badera konsentzia hori, gehiago egin behar dela eskolak eta euskara egunerokoan biziraz duten eragileak baliabide gehiago horretuztela, beraz horretaz konzien dira, gero, sosa emaiterakoan gero, hor ez da lortzen, ez dute lortzen elkarraditzea. Guretzat hori kezkagarria da, zen badira hilabete batzuk edo urte bat ere orain, sorasaldi hori negoziak eta hori buratzen ari direla, eta ez da deus antzinatzen. Beraz, diru baliabideen aldetik ere, bai, aipatzen alda, bai, larrialdi linguistikoa badira. Nazioartean, Tel Aviven erasoengatik Gazako biztanleen 80% etxea utzi behar izan dutela jakinarazi du Human Rights Watchen txosten batek. Nazioarteari eskatu dio laguntza militarrik ez emateko Israeli. Arratsaldeon guztioi, egonkorra, aurrera doana, herritarrei konfiantza eskaintzen diena eta ezberdinen arteko elkarrizketa sustatzen duena. Horrela definitu du Maria Txibite Nafarroako gobernuko presidenteak bere exekutiboa. Mundu osoan ezegonkortasuna eta antipolitika zabaltzen ari den honetan, foru erkidegoaren egonkortasun politikaren gorazarrea egin du. Foru gobernuaren egoerari buruzko eztabaida hartu du gaur Nafarroako parlamentuak eta Txibitek zabaldu du saioa. Lehen hitzak politikari prestigioa itzultzea eskatzeko eta politika baliagarria aldarrikatzeko erabili ditu. Desinformazioa eta erakundek ezegonkortzeko saiakerak salatu ditu ondoren, demokrazia zaintzea guztion ardura dela esanez. Eusko Jaurlaritza Euskal Autonomia Erkidegoko burokratizazioa gutxitzen saiatuko da. Honen bidean, atzo Imanol Pradales lehendakaria aldundietako ordezkariekin eta eudeleko kideekin elkartu zen. Administrazio bezala biziago, arinago izatea danon arteko elkarlanea sustatuz eta estrategia bakarra eukita eta beraz eraginkortasunez erantzutea Euskal gizarteak eskatzen duenari. Efizientzia eta efikazia, ustot momentua heldu dela horretarako. Ta honek eskatzen duena da burokrazia gutxitzea. Lege berri bat
martxan jarri behar dugula, administrazioaren tramitazioak errazteko, simplifikatzeko, eta orain da momentua honetaz ere hitz egiten hasteko. EAJaren barne prozesuari dagokionez, 10 egun eskas falta dira lurraldetako buru batzarretako presidente berrien izenak berresteko. Atzo Araban Gasteizko 4 batzokietan bozka egin zuten Jone Berriozabal hautagai ofizialistaren eta Gorka Urtaran korronte kritikokoaren artean. Bizkaian berriz badirudi alderdiak Inigo Ansolaren aldeko autu argia egingo duela eta EAJaren zuzendaritzak zerrenda itxi bat helarazi diela alderdikidei haren hautagaitzaren aldeko bozka eman dezaten. Eusko Alderdi Jeltzalearen barne prozesua akaberara iristen ari da eta hurrengo asteetan jakingo da nortzuek hartuko duten alderdiaren lurraldeetako gidaritza. Gipuzkoan hautagai bakarra aurkeztu da bigarren itzulira, beraz, Maria Eugenia Arrizabalaga izango da Gipuzko buru batzarreko presidentea. Lehia beste bi lurralde historikotan da nabarmena. Bizkaian eta Araban 2 hautagai daude, bata ofizialista, kritikoa bestea. Bizkaiko EAJaren aparatua Inigo Ansola hautagai ofizialistaren alde agertu da eta zenbait iturreren arabera zuzendaritzak zerrenda bat helarazi dio militantziari eta bertan Bizkai buru batzarreko presidente izateko Inigo Ansola hautagaia, zuzendaritza osatzeko 14 pertsona eta EAJaren batzar nazionaleko kide izateko hautagaiak agertzen dira. Bestalde, 56 jeltzalek idatzi bat argitaratu dute eta bertan adierazi dutenez, David Salinas Armendariz afiliatuaren hautagaitza babesten dute bir sortze eta demokratizazio prozesu sakon baten buru izan dadin. Era berean adierazi dute, kanpaina baino lehen hautagaien eztabaida publikoa egitea nahi dutela, baita boto sekretua eskatzea ere eta hauteskunde eguna bakarra izatea udal erakunde guztietan. Sinatzaileen artean daude besteak beste, Josu Bergara, Ricardo Ansotegi, Inigo Agirre, Iñaki Anasagasti edo Koldo Anasagasti. Araban, Jone Berriozabal eta Gorka Urtaran lehiatuko dira Araba buru batzarrerako. Araban, Gipuzkoa eta Bizkaian pasaden hilabetetan jaso bezala batzar nagusiek erabakitzeko eskubidearen aldeko dokumentuan hartu dute. EH Bildu eta EAJ akordio batera iritsi dira kasu honetan ere bertan estatus politiko berriak Euskal Nazio bateko kide izatearen sentimendua jasotzeko beharra azpimarratu nahi izan dute. Gipuzkoan eta gero Bizkaian egindako moduan EAJak eta EH Bilduk erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko bat egin dute Arabako batzar nagusietan. Bi alderdien bozketaren ondorioz onartutako dokumentuak Euskadiren eta Espainiako estatuaren arteko harremana estatus politiko berriak elementu berezi eta nagusi gisa hartzea, Euskadi nazio gisa aitortzea eta erabakitzeko eskubidea eskatzen du. Alderdiek Gernikako estatutua osotasunean betetzea eskatu dute. Esperientzia autonomikoan murriztutako autogobernua berreskuratzea, eskumen kopurua handitzea, indarrean dagoen estatutuan aurreikusitako eskumen guztiei dagokienez eta eskumenen katalogo propioan sartzea, Euskal herritarren eskubide politiko, ekonomiko, sozial, linguistiko eta kulturalak bermatzeko beharrezkoak diren eskumen guztiak hain zuzen. Aurkeztutako mozioa aurrera atera da EH Bildu eta EAJaren 27 aldeko botoei esker. 19 ezezko botoak EAJarekin gobernukide den PSE, PP eta Voxenak izan dira. 2 abstentzioak Elkarrekin Arabarenak izan direlarik. Nafarroari dagokionez, trafiko eskumena geldiarazi du Madrilgo Senatuan PPek, foru gobernuak gaitzetsi egin du erabakia. PPek Espainiako Senatuan duen gehiengoa baliatuko du trafiko eskumena Nafarroako gobernuari itzultzeko prozesua atzeratzeko. Kongresuak irailean eman zion onespena, baina goiganberan atzo egin zen haren inguruko eztabaida eta PPek eta Voxek betoa ezarri diote foru hobekuntzaren erreformari. Honen ondorioz auzia berriro ere Kongresura itzuliko da. Felix Taberna Nafarroako lehendakari ordeak lege organikoaren erreforma onartzeko izapideak azkartzeko eskatu dio diputatuen kongresuari. Ekimenak Senatuan jasoko duen gaitzespenak gainditzeko, PPek jarritako betoa dela eta. Veto, desde el Gobierno de Navarra encarecemos al Congreso
de los diputados para que con prontitud pueda salvar el veto. Kongresuak 2 hilabeteko epea du Senatuak ezarritako betoari aurregin eta foru hobekuntzaren erreforma behin betiko onartzeko. Tabernak PPren kontra egin du. Pues pedir al Partido Popular que no instrumentalice las instituciones y que reflexione sobre la función del Senado como Cámara Territorial y que una iniciativa, ya digo, propia del Gobierno de Navarra, acordada por el Gobierno de España, pues merece un respeto. Mario Zubiaga EH Bilduko senatariak PPren eta Voxen estrategia politiko antzua errefusatu du. Es un trámite alargado, como digo, estérilmente, y estamos pasando, digamos, estamos innovando en cierta forma la terminología politológica y estamos pasando del filibusterismo a la pataleta parlamentaria, tan infantil como irrelevante. Bide beretik egin du Geroabaiko Usue Barkosek, gobernuaren eta foru parlamentuaren, foru zaingoaren eta Nafarroako herritaren borondatearen aurka joatea leporatzen die bi alderdiei. PP y Vox nos presentan 2 vetos. 2 vetos, pero uno solo en espíritu. Un veto nostálgico de la dictadura, un veto de desprecio a los derechos históricos, un veto contrario a la realidad autonómica, un veto insultante a la soberanía del Gobierno y del Parlamento de Navarra y finalmente un veto cobarde. Azken hitza, baina Kongresuak izango du berriz ere. Euskalgintzari begira, Helen erakundaren euskararen egoerari buruzko larrialdi linguistikoaren ebazpenaren berri emateko bildu dira Baionan gaur goizean Euskal Konfederazio eta Kontseilua. Erabaki hau hain zuzen Europako hizkuntza gutxituen biziraupenaren aldeko manifestu gisa aurkeztu dute. osatzen duten partaideak horretaz konzien direla, badakite euskarak baliabide gehiago berdikura eta besteak beste diru baliabide gehiago, nahin gero, haien artean mintzatzerakoan, beraz bakoitzak bere diru partida emendatzeko EPren horri kontuari, hor ez dute ados jartzea. Datorren larun batean gauzatuko du gure eskudagok Bagara Euskal Naziotasuna aldarrikatzeko ekimena. Gaur goizean beronen xetasunak azaldu dizkiete medioei gosari informatibo batean Bilbon. Bertan izan da Xabialo. Gure eskuk Bagara ikusentzunezko maratioa egingo du Zapatuan, bideoz bideo kate erraldi bat sortuko dute eta horrekin herri, eragile, pertsona, proiektu eta hainbat talderen errealitateak islatuko dituzte. Hamaika telebistan egongo da ikusgai goizeko 10:00 aurrera. Bagara ekimenarekin batera askotan esan izan deguna da Euskal Herria irudikatzera goazela, ez? Eta ze esan nahi dugu, Euskal Herria irudikatzearekin edo bai zela pixka bat alik eta herri gehien biltzea bideokate honetan, ez? Bere garaian eskuz esku heldu ginen bezala, bideoz bideo heltzea oraingo honetan, eta bai herri, eragile, pertsona, proiektu eta beste hainbat talderen errealitateak erakustea. Bartzelonan gizon bat atxilotu dute Irungo emakume baten 2022ko desagerpenaren harira. Orain emakumezkoa erail eta bere gorpua ezkutatu izana leporatu diote.
Etxebizitza arloan 2025an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan libre geldituko diren babes ofizialeko etxe guztiak erostea proposatu dio EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari. 2025an libre izango diren babes ofizialeko etxe bizitza guztiak erostea proposatu dio EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari. Alokairu sozialetara bideratu eta ahalik eta parke publiko handiena eskainia izateko helburuarekin. Etxe bizitza politikak lantzeko erakundeen arteko bileran Peio Otxandianok libre geratuko diren Jaurlaritzako babes ofizialeko etxe bizitza guztiak erostearen proposamena helarazi dio Lakuako gobernuari. 2.342 etxe bizitza aurre ikusten dira eta honetarako 350 milioi euro inguruko aurrekontua beharko litzatekeela aurreratu du alderdiak. Erakundeen arteko bileran bestalde, babes ofizialeko etxe bizitzak, merkatu libreko etxe bizitza bihurtu arte, 20 edota 30 urteko epea igarotzea, Gasteizko Legebiltzarrak bere garaian ezarritako legedi baten ondorioa izan dela mahaigaineratu da. Araudi horrek aukera ematen zuen epe hori bete ondoren, etxe bizitza babestuak merkatu librean sartzeko. Hala ere, denborarekin eta etxe bizitza babestua eskuratzeko aukera bermatu nahi den horretan, gerora egin diren legeetan xedapen hori aldatu egin da. Nafarroan hezkuntzako laguntza espezialistek greba eguna dute gaurkoa, Iruñan goizean egin duten agerraldian izan da Irune Rejano. Nukleoko langileen batzordea osatzen duten 5 sindikatuek, LAB, AFAPNA, ELA, Comisiones Obreras eta UGTek hezkuntza laguntzako espezialisten greba deitu dute. Hezkuntza departamentuaren aitzinean bildu dira, Carlos Jimeno hezkuntza kontseileria zuzenean seinalatuz. Hezkuntza laguntzako espezialisten kolektiboaren lan baldintzak eta ondorioz, hezkuntzako esku hartzearen kalitatea hobetzea da grebaren helburua. Babes handia izan du grebak eta mobilizazioak deitu dituzte Tuteran eta Iruñean. Salatu dutenez, gaur egun hezkuntza saila eta funtzio publikoa ez dira sindikatuekin harremanetan jarri, eta deialdiaren arrazoiak ezagutzeko eta elkarrizketa bat minimo ezartzeko ere. Hezkuntzako laguntza espezialisten langileen batzordean ordezkaritza duten 5 sindikatuek, LAB, AFAPNA, ELA, Comisiones Obreras eta UGTek, greba egin dute Iruñan eta Tuteran lan egoera jasangaitz baten aurka protesta egiteko. Kolektiboko kideek azaldu dutenez, herrialdeko ikastetxe guztietan banatutako espezialistek osatutako kolektiboa da, eta haien lan baldintzak gogortzen ari dira, gehienak egonkortu gabe kontratu prekarioekin. Era berean hezkuntza sailak ezarri dituen abusuzko gutxieneko zerbitzuak salatu nahi dute. 100% hezkuntza laguntza espezialista bakarra dagoenean eta 50% bi lanean ari direnean, eta horrela urren ez urren. Pues momentu hontan, gehiengoak ez dira finkoa, ez dira funtzionarioak, eta gehiengoak ere izaten dituzte jornada ez osoa, ez partziala izaten dituzte, eta eskaintzen ari dira lan batzuk, bere herritik kanpo, eta badaude jornada jardunaldiak 12,5 ordukoa, eta ez dute balio bizitzeko, Orduan jendea aldatzen ari da, jendea alde egiten ari da, profesio honetatik, eta kaltea jasotzen dute ikasleek. Gaineratu dutenez, askok jardunaldi erdia dute astean eta derrigortuta daude hori onartzera. Bestela zerrendatik kanporatzen dituztelako. Nafarroan langileek duten prekarietate tasa handia azpimarratu dute ere. Nafarroa garai batean zen laguntza espezialista eta ikasle laguntza berezia berdute nahi hoberena zen. Eta hortik, azkeneko 25 urte hontan, atxera joan da erabat. Eta beste komunitateak zaten zigun. Ze pena Nafarroa, zen, garai batean zen, denak begiratzen genuen Nafarroari, eta gaur egun non geratu den. Aldarrikapen horiek indartzeko, hezkuntza laguntzako espezialistek irakasleen laguntza bilatu dute, hezkuntzan eman dituzten sinadurak bilduz. Jimeno kontseilariari erantzunkizuna eskatu diote elkarrizketa minimo bat ezartzeko exigituz. Eskakizunen artean, ordutegi erregulazio berria, koordinazio saioak eta kalitatezko prestakuntza eskatu dute.
Bizkaiko Foru Aldundiak bat dorrearen bigarren fasea gauzatu berri du. Hala, Bizkaiko Ekintzailetzaren nazioarteko zentroak 8.000 metro kuadro gehiago izango ditu pasaden irailean 5 solairu berri inauguratu ostean. Bizkaiko Ekintzailetzaren nazioarteko zentroak bikoiztu egin du espazioa bat dorrean 5 solairu gehiago inauguratuta. Hori horrela 8.000 metro kuadro irabazi ditu zentroak, eta dagoeneko 180 okupatuta dago. Ekintzailetzaren nazioarteko zentroa dan honek, ekintzailetzaren eta barrikuntza irekiaren arloan dauen erreferentziazko posizioa gogorarazo guradot gaur zuon aurrean. Bizkaian, oraina ere egiten gabiltz, etorkizuna jomugat hartuta, betibe, gure ekonomia hobetzeko eta enpresen lehiakortasuna areagotzeko konpromisoa hartuta. Gure gizartearen, hemen bizi diren persona guztien bizi kalidadea hobetzeko. Gaur, baten bigarren fase honetan, ilusioz eta konfidantzaz begiratzen dugu aurrera. Bat, dagoeneko mundu osoko ekintzailetza zentro nagusiekin konektatuta dagoela esan du Etxanobek, eta 200 kideko komunitateak hazten jarraitzen duela. Juan Maria Burto Bilboko alkateak bere aldetik nabarmendu duenez, baten fase berriaren irekierak egitaten politiken isla da. Nuestro reto es hacer de Bilbao una cantera de emprendimiento e intensificar las acciones de promoción, de fomento y de reconocimiento del valor de la cultura empresarial. Azkenik Pradales lehendakariak azpimarratu du, baten konektagarritasuna ahalmena apartekoa dela, eta horrek negozio berriak eta enplegua sortzea ahalbidetzen duela. Euskadi erakargarria da, eta are erakargarriagoa egin behar dugu guztion artean. Gure etorkizuna, gure ongizatea, hartzen ditugun erabakienen menpe egongo da. Eta asmatu behar dugu. Uste dut gaur, baikor egoteko arrazoiak baditugula. Nazioarteko ekintzailetza aurreratuan eredu eden ekimen hau handitzen badugu, eta handitzen ari da, Euskal gizarteak bere buruan inbertitzen duela beste behin ere erakutziz. 2 urteko ibilbidearen ondoren bat nazioarteko erreferentzeko hub gisa finkatu da, startupak, korporazioak, zentro teknologikoak eta abarrak konektatuta. Bilbon Zinebi jaialdian aurkeztu dute Itoitz udako sesioak dokumentala. Adi. Margarren hamarkadako Euskal Herria aldaketa, borroka eta esperantza garaia izan zen. Frankismoaren amaierak eta trantsizioaren inguruko prozesuak gizartearen, politikaren eta kulturaren ikuspegitik aldaketa sakonak ekarri zituzten. Euskal Herrian, baita nazioartean ere, hainbat borroka ideologiko eta politiko gertatu ziren eta euskal identitatearen sendotzeak garrantzia handia izan zuen. Eta indartu egin ziren euskal kultura eta hizkuntza berreskuratzea bultzatuko zuten mugimendu sozial eta politikoak. Zulo urdin guztiak miatu ezinik. Horren erakusgarri euskal berpizkunde kulturalaren garaia izan zela. Euskararen erabilera sustatzeko ahaleginak handitu egin ziren eta euskaltegien sorrerak eta euskararen normalizazioa bultzatu ziren. Musika, literatura eta zinema alorretan euskal sortzaileen lanek goia jo zuten eta horrela euskal kulturak berriro oihartzun handia lortu zuen. Identitate nazionalaren berreskurapena ere indartu egin zen. Testu inguru horretan, 1978 urtean, Mutrikun, Gipuzkoan, Itoiz taldea sortu zuten hainbat gaztek. Horren aurretik indar trabez ziren eta 1978 arte iraun zuen Itoizek. Tarte horretan, 7 disko argitaratu zituzten eta Euskal Herriko talderik arrakastatsuenetakoa izan zen. Oroimen kolektiboan itxatxita geratu diren hainbat kantu sortu zituzten, folk, rock progresiboko musika egiten hasi eta 1973tik aurrera pop rocka landu zuten.
30 urteren ostean inoiz argitaratu gabeko zinta batzuk abia puntutzat hartu, eta Zuri Goikoetxea, Ainhoa Andraka eta Larraitz Zuazo zinemagileek Itoiz udako sesioak dokumentala aurkeztu dute. Zinta horiek agertu dira leku desberdinetatik. Hasi ginenean, prozesuarekin hasi ginenean egin genuen olako deialdi publiko bat, ia jendeak bat ez euskan etxean edo zintak edo artxiboren bat, garai hartakoa. Eta orduan, gauza batzuk hortik agertu dira, beste batzuk beraiek zeuzkaten etxean, baina ezin ziren entzun, igual 8 piztetan grabatuta zeudelako, eta orduan digitalizatzera eraman genituen. Orduan, toki desberdinetatik agertu dira, eta egin dugu hor, topatu dugu oso material interesgarria. Osa bitxikeriak, zinta horietako baten titulua ematen diona dokumentalari, Juan Carlosek 15 urterekin grabatu zuen, bere etxean, poesisekin, eta zinta horretan Itoizen abestirik ezagunenak badaude, ja. Osa, etxean grabatutako zinta horretan, ez? Orduan hori deskubritzea izan zen pasada bat. Itoiz musika taldearen lider izandakoak bidaia katartiko bat hasiko du eta iraganarekin adizkidetzeko balioko dio. Taldeak 70. hamarkada hasieran rock progresiboan murgilduta igarotako urteak bergogoratuko ditu. Dokumentala, azteko nik esango nuke, ez dela Itoizen historiari buruzko dokumental bat olan esaten dena aluso, ez? Osea, da beste planteamendu askoz sormenezkoagoa da, askoz autoralagoa, eta egiten duguna da Juan Carlos Pérezen eskutik bidaia bat Itoizen esentzia izango litzatekena edo Itoizen lehenengo urtetara edo Itoiz aurretik Indar Trabez izan zirenen sorrerara eta Juan Carlos Pérezen eskutik topatutako material hau aztertzearen bitartez. Da apur bat hori eta gero aldi berean badaude ere bai beste integrantak eta bai agertzen dira, eta elkarrizketak daude Juan Carlosekin, eta... Badago zutabe bat dokumentalean daren Juan Carlosen oroitzapenena edo txikitako oroitzapenena, eta guk horrekin egin nahi izan genuen oroitzapen horien gure kreazioa, ez? Eta hori pentsatu genuen, ez zegoen artxiborik gara hartakoa eta fikzioaren bitartez egiten dugu. Orduan fikzioak pisu oso garrantzitsua duka pelikulan, eta horregaitik nahiago dugu esatea, pelikula bat dela hibridoa, ez da dokumental bat rekreazioekin, baizik eta fikzioa eta dokumentala nazten dituen pelikula bat. Bilboko Zinebi jaialdian aurkeztu dute dokumentala eta gauza bera egingo dute Sisongo Fix jaialdian. Egiten dugu Gijon eta Zinebiren arteko pase bikoitzau, estreno bikoitzau, eta bietan sekzio ofizialean gainera, eta hori oso aukera ona izan da, eta gero urtarrila bukaeran Zinearetoan egongo da, zintutan. Larraitz Zuazo zuzendaria eskertuta agertu da, jasotzen ari diren erantzunarekin. Super emozionante. Oso dekat sensazio bat gaur, ospatzeko egunaren sensazioa, zentzun duzun bezala prozesua luzea izan da, eta por fin aurkeztu ahal izatea pelikula, eta gainera ikustea lehenengo momentuetan harrera ona izaten ari dela, gaur apur bat ospatzeko egunaren sensazioarekin. Lehen esan dudan ataz aparte ez dakit, beti denbora guztian nago esaten eskertuta, zuzendari bezala nire bi lankidekin batera oso eskertuta gaudela Juan Carlos eta beste guztiei hauren eskuzabaltasunagatik eta hauren implikazioagaitik. Esperientzia zoragarria, gogorra dinot, responsabilidade aldetik eta ere bai, badakizulako zer dokasun esku artean eta ez delako edo zer gauza, orduan oso aberazgarria eta oso emozionantea. Amaierara heldu gara, informazio gehiagorako badakizue, sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Arratsalde ona pasa.
Thank